Gatazka politikoak ondorio lantzak utzi ditutu eskotan, eta baita alduainen, gaur bakotz egiten direnak, eta askotan edabide handietan alduain gatazkaren aurpegi itxusinarekin lotzen da. Ezakit, zer egin bako nuke denok, eta ez bakarri bakoitza, baizik da denok, egoera hori aldatzeko, eta gatazka politikoaren zein analisi zuen bakoitzan aldagiak. Orain 4 urte eta bere jarduera armatua utzi zuen eta horrek inflexio puntu bat ireki zuen, zabaldu zuen gizartearentzat. Gatazka horren ondorioz jende asko dago sufrimendua eta biktima dana zalantzare hori eta atenditu eta erresolbitu behar dugun gaia dala. Baina biktima egia da, biktima sufrimendu horren batzuren erabilpena tamalgarria, izan den erabilpen tamalgarria baitare aipatu nahiko genuke. Guk elkarbizitzaren pausoak eta oinarria jarri nahi ditugu eta horretarako dutzen zaigu ezinbestekoa dela sufrimendu mapa bat hastea, bertan biktimak eta izan diren guztiak espazioak sortzea, bakoitzak enpatiak sortzea eta bata besteari entzutea eta nola betere izena jarri pertsone horiek guztiei, errekonozimendu horren ondoren errekonozimendua eta erreparazioko plangintza bat osatu denon artean, eta baino oraindik gatazkaren ondorio sufritzen ari den pertsona baditugu alduainen, bai atxiloketa baditugu eta baitara senideak eta sufritu behar dituzten bidaiak eta dispertsiboak, ezta? Eta guk iruditzen zaigu pertsonari ere atenditu inber direla, ezta? Azken batean gatazkaren ere zati bat eta parte importante bat dela. Eta, ona iritsita ekarpen handia egingo genioke herri honi bere izena zikintzen behin da berriz erabiliko ez bazen helburu politikoen gatik, ezta? Azkenik bakebidearen oinarri hauek nik uste dut ere ez bakarrik alderdi politikoak izan behar dugula bai ardura, baita ere ezinbestekoa da herritarrekin, herri zibilarekin egitea bidea hau. Beraz, herritarrak izan behar dute ere gurekin batera eta baita ere, nola baita ere protagonistak, benetako protagonistak izan behar duzuela zuek ere. Alderdi politikoak edo politika mailan gaudenak ardura daukagu bide horiek eta urrats horiek eta espazio horiek sortzeko. Baina denon artean ikuste dut gatazka hau bidean eta akordioetara denon artean iritsi behar dugula. Gure aldetik, 3 minututan eta replikarik gabe hitz egitea oso zaila egiten zait. Saiatuko naiz ahalik eta hoberen agertzen gure postura. Gure ustez, argi dagoena, erreparazioa, egila eta memoria behar ditugula gai honetan. Eta, esan behar dugu, agintaldi honetan, Anak esan dion bezalase, izan da lehenengo agintaldia etak esan duena desagertzen zala, behintzat bukatzen zula bere konflikto armatuekin, baina 4 urte hauetan sentsibilitate gutxi edo eserrez erakutsi digute bilduko gobernu talduak eta bakarrik batzuen alde gobernatu indu. Gainera ez da gaurko historioa, baizik eta bilduren programa hartu eskeo eta puntu hau ikusi eskeo, ikusiko dugu bakarrik konfliktuari edo gatazkari buruz hitz egiten dutela, egondako biolentziari eta sufrimenduko mapari buruz hitz egiten dutela eta preso politikoen eskubidei buruz hitz egiten dutela. Lehontan esan behar dugu, orain dela 2 urte, Eusko Jaurlaritzak eskatu zula Euskal Unibertsitateko historialari batzuei ikerketa bat egitea eta txosten sakon bat egitea eta ondorioak argi eta garbi erakutsi zituzten. Euskadi ez da konfliktoaren biktima izan, baizik eta etako inposaketa proiektu totalitario batean. Nahi badezue, erreferentzia emango dizuet eta irakurri ditzakezue nahi dezunean. Sufrimenduko mapari buruz, zoritzarrez, biktimak egon direla argi dago, baina batez ere hildakoak egon dira, andoindarrak.
Eta hemen argi eta garbi izango ditugu. Ignacio Olaiz Michelena, José Díez Pérez, José Ramón Ansa Etxebarria, Francisco Javier Ansa Zincunegui, Juvenal Villafañe García, José Luis López de la Calle eta Joseba Pagartuzundua Ruiz. Hoiek izan dira hildakoak eta hemendik guk eskatzen duguna da hurrengo agintaldian sentsibilitate gehiago izatea eta sentsibilitate gehiago azaleratzea. Ez zaigu balio anbiguotasunean ibiltzea, abstentzioetan eta batez ere nahi badugu guztion alkatea izatea. Batzuek orain esaten digute aurrera begiratu behar degula eta alde hortatik ezer gerta ez balitz bezala jarraitu beharko degula. Gure usteetan egia da etorkizunerako begira behar degula, pausoak eman behar ditugula, baina Gorka Landaburuk esaten duen bezala utziko diguzue bere hitzak esatia, aurrera begiratu beharko dugu, baina irakurtzen, memoria izanik. Bai, 2011an etak bere suetena deklaratu zuen, eta hau dugu lehenbiziko legealdia, inolako ekintza terroristarik gabeko legealdia. Andoainen, egia da, oso modu gogorrean eta odoltsuan jasan izan du da indarkeria eta terrorismoa. Eta orain, momentua iritsi da, garai berri bat eraikitzen hasteko. Etari gabe eta inolako amnesiari gabe. Baina garai berri baten eraikitzeari ekin behar diogu, guztion artean. Horretarako, bake prozesuan murgilduta gaude, konpromezu batzuk hartu behar dira, eta hauek 3 dira. Biktimen memoria eta eragindako kaltea onartzea, eta desegitea eta armak bueltatzea, eta preso daudenak gerturatzea, eta onura individualak ematea kartzeletan. Guk EAJ bezala 4 lan ildo proposatzen ditugu gure programan gai hau aurrea eman ahal izateko. Eta hauek dira, lehenbizikoa aitormena eta memoria. Lehen esan dudan bezala, alde guztietako biktimak ditugu Andoainen. Alde guztietakoak. Eta egia da, memoria, justizia eta egia sortzaiela biktima guztiei. Horretarako, memoria da bizikidetzarako neurririk nagusiena. Eta memoria hori idazten hasteko eta aurrea ematen ahal izateko, giza eskubideen batzordea osatuko dugu. Giza eskubideen batzorde honetan, alde guztiak eseri, bakoitzak esan behar duena esan, aitortu eta memoria hori idazten hasi beharko genuke, guztion artean. Gero, hurrengo pausoa edo hurrengo hildoa izango litzateke benetako bizikidetza. Eta hemen, balore nagusiena errespetua ikusten dugu. Elkarren arteko errespetua. Nire errespetua eta nire gatnik alderantziz edo kontrakoa pentsatzen dutenengan errespetua. Eta hortik abiatuz, finkatu nahi dugu askatasunari. Askatasunari zer da? Badago eskultura bat, espazio batean, eta hori finkatu nahi dugu eskultura eta espazioa biktima guztien memoriaren espazioa bezala. Ezin dugu ibili errekonozimenduak edo egiten batzuk alde batetik, besteak bestetik. Biktimak bere lekua dute, hoi aspaldi finkatu zen, udaletxe honetan. Biktima guztiek bere lekua dute, eta leku hori berreskuratu egin behar dugu. Ez bakarrik esan dudanagatik, baizik eta gero, guztion artean gatazkak edo sortzen direlako.